Perretxiko egiten hasteko, jatorriz azaltzen zaigun kuboa ezabatuko dugu. Zirkulu bat ekarriko dugu eszenara. Zurtoinaren oinarria izango da. E tekla sakatzean, Z ardatzean goraka sortuko da forma. Eredua izango den perretxikoaren irudia jarriko dugu eszenan. Artxibategitik inportatuko dugu irudia, plano gisa. Gure karpetatik irudia hautatuko dugu. Alfa aktibatu behar da, silueta soilik nahi izanez gero. Hori gertatzeko irudia PNG izango da. Eszena testura moduan jarriko dugu, irudia ikusi ahal izateko, eta iardatzean biratuko dugu. S teklarekin eskalatu eta gezietatik tiraka kokatuko dugu nahi dugun lekuan. Zirkulua S teklarekin txikituko dugu. Eta edit mode moduan E teklarekin zirkulua zilindro bihurtuko dugu. E tekla sakatuz, puntuak Z ardatzean goraka joango dira. Klikatu ondoren, S sakatu eta handitu edo txikituko dugu zilindroaren forma. Arizko modura jar dezakegu puntuak eta zuzenak hobeto ikusteko. B teklarekin puntuak multzoka hauta ditzakegu. Eta E tekla zapaldu ondoren, 0 zenbakiari emanda, S emandakoan X planoan zabalduko da forma. Behin nahi dugun forma dugunean, jarraituko dugu prozedura hau errepikatzen. E biderkatzeko, luzatzeko, Z ardatzean, gora edo behera. S zabaldu edo estutzeko. Perretxikoaren txapela edo kupula osatu arte. Txapelaren goiko puntuak hautaturik, F teklarekin planoa ixtea lortuko dugu. Beko aldean imana aktibatuko dugu eta hautaketa goraka tiratzen badugu, inguruko
planoak eta puntuak bultzatuko ditu. Hau eginda, forma konplexuagoak lortu ditzakegu. Deformazioa bilatu daiteke, sinesgarritasuna emateko perretxiko formari. Perretxikoarekin jarraituz, zurtoinaren oina zabalduko dugu eta hurrengo pausua zizelkatzea izango da. Zizelkatzeko moduan jarri eta objektua zizelkatuko dugu. Xaguaren ezkerreko botoia sakatuz. Zenbat eta puntu gehiago izan, zizelkatzeko aukera gehiago izango ditu. Zenbat eta puntu gehiago, Blenderrek memoria gehiago beharko du. Plastilina bailitzan modelatuko dugu. Edit mode moduan zuzenak hautatu eta V tekla sakatuta planoak banandu genitzake. Horrela, perretxikoaren txapelari ebakidura itxura emango diogu. Eraldatzaileen panelean Solidify izeneko aukerarekin azalak lodiera izan dezake.
zurtoinaren gona itxura duen forma organikoa beste geruza batean sortuko dugu, eta ondoren ekarri. Forma kurbatuak edo konplexuagoak egiteko, bi dimentsiotako kurbak erabil ditzakegu. Forma horiek puntuak izan beharrean zuzen vektorialak dira. Kurba ukitzaileak dira. Alt-C teklak sakatuta, kurba puntu multzo bihurtuko dugu. Mesh kurbe aukerarekin, kurbak bide forma kurbatua daukagunean, edit modetik aterako gara. Zirkulu berri bat ekarriko dugu, kurba formarekin gonaren volumena lortzeko. Zirkulua eta kurba bat izan daitezen, biak hautatu ondoren, join agindua sakatuko diogu. Editatzerakoan, goiko eta beheko puntuen lotura egin ahalko dugu. Binaka egin daiteke F teklarekin. Edo puntu guztiak hautatu, B tekla erabiliz eta loft aginduarekin. Aginduak lotu ez dituen puntuak eskuz lot ditzakegu. Lehenengo geruzara eramateko M tekla zapalduko dugu eta geruza aldatuko dugu. Orain, kokapena, biraketa eta eskala erabiliko ditugu. Formarekin ados bagaude, kolore eta testurekin hasiko gara. GIMP irudi editorean sor dezakegu geure testura, edo argazki irudiak erabilita.
irudi, argazki edo marrazkia 3D forman txertatzen da pegatina bat bezala. Testura froga bat erantzita daukagu, perretxikoan orain berria sortu eta aldatuko dugu. Testurak hainbat irudien arteko nahasketa izan daiteke. Blenderren bertan editatu daiteke irudia. Neurri batean alda daitezke gardentasuna, dizdira, saturazioa, erliebea eta bar. Testura sortu ondoren, planoetan txertatu behar da. Edit mode modura, C teklarekin hautaketa azkarra erabil dezakegu. Escape teklarekin hautaketa eten eta 3D eszenan mugituko gara. Hautaketa jarraitzeko saguaren erdiko botoia zapalduz. Hautatutakoa ondoko leihora pasako dugu U tekla eta urrap aukeratuta. Orain, plano bilduma image editing leioan daukagu. Karpetatik irudia ekarriko dugu eta plano hautaketa S, R eta G erabiliz kokatuko dugu. Aldaketa momentu oro ondoko leioan ikusi ahal dezakegu. Perretxikoan bertan. Gogoratu, hasi baino lehen, eskuineko material panelean sortu behar dugula materiala bere izenarekin eta dagokion testura dela nahi dugun artxibategiko argazki, marrazki irudia. Gero, texture paint moduan jartzen garenean, xaguarekin koloreztatu dezakegu zuzenean perretxikoaren forma erantzitako testura. Horretarako, texture paint panelean koloreak alda ditzakegu, pintzelaren neurria, gogortasuna, gardentasuna eta bar. Xaguaren erdiko kurpila zapalduz, 3D biraketa egin dezakegu eta perretxikoaren txapela alde batean zein bestean pintatu. Errepikatuko dugu prozedura, hemen daukagu planoen bilduma, perretxikoaren txapela osatuz eta hautaketari ekingo diogu. C tekla erabilita ikutzen duen guztia hautatuko du eta escape teklarekin agindutik irtengo gara, ikuspuntua mugituko dugu eta berriz C tekla sakatuz hautaketari ekingo diogu. Gero U tekla eta urrap aukeratuta plano multzoa eskuineko UV editing eramango dugu. Materiala sortu behar dugu eta material horrek testura bat izan behar du. Testura hori irudi bada, marrazki edo argazkia. Aukeratzen dugunean irudia, plano multzoa kokatuko dugu S eskala, G kokapena eta R biraketa erabiliz.
aldaketak 3D leihoan ikusten dira. Ondoren, texture paint moduan zuzenean pintatzen hasiko gara. Pintura parametroak alda ditzakegu pintzelkada mota, kolorea, textura, gardentasuna eta bar. Hirude orbitan mugituko gara atzeko aldean pintatzeko. Eskuineko leihoan irudia esporta dezakegu. GIMP irudi editorean landu, adibidez, eta berriro ona inportatu. Eszena osatzeko belarra sortuko dugu. Partikula sistemaren bitartez sortzen da, eta plano bat da bere jatorria. Belarra sortzeko parametroak erabiltzen frogen bitartez ikasiko dugu. Zelaiaren ezaugarrien araberako belarrak sortuko ditugu. Abia puntuan datu batzuk jar ditzakegu, frogetan hasteko. Ilea bezalako belarra hautatuko dugu euria, sua, kea eta bar egiteko emiter aukeratuko genuke. Geruza berri batean egingo dugu lan, eta ondoren perretxikoaren geruzara itzuliko gara belarrarekin. Parametroak frogatuz kontzeptu hauek alda ditzakegu. Belarraren eta lurraren kolorea, adibidez. Belarraren altuera eta kopurua ere alda daiteke. Beraien arteko uniformetasuna, puntaren eta oinaren neurria, belar multzoak errealistago bihurtzeko biderketa funtzioa dugu. Children parametroa. Kamerak sortuko ditugu eta hauek mugituz animazioa burutuko dugu. 3D bistan eta kameraren ikuspegitik egingo dugu lan. 2 leiho erabilita. Hirude bistan egonda, 0 tekla sakatuta kameraren ikuspegia lortuko dugu. View leihoan kamera aukeratuta gauza bera egin dezakegu. Aktibe kamera sakatuta kamera bat baino gehiago izanez gero. Azken emaitza
kameraren ikuspegikoa izango da, argazki irudia edo bideoa. Eszenaren argiak, kamerak, planoa, belarra kasu honetan, eta objektua, perretxikoa, ditugu. Dena mugitu eta animatu daiteke. Kasu honetan, kamera bakarrik mugituko da, animazioa sortzeko. Animazioa egiteko, timeline panelean diseinatuko dugu animazioa. Animazioa hasteko rek botoia klikatu behar da. Denbora mugatuko dugu, frame kopuruak 200 kasu honetan, eta frame kopurua segunduko, 24. Frame zenbakitan, denbora lerroan ibil gaitezke, aurrera eta atzera, eta ikusi eszenan zer gertatzen ikusten den. Marra horitik horira, keyframeak, animazioaren posizio eta eszena aldaketak definituko dira. Tarteko mugimenduak Blenderrek kalkulatzen ditu modu naturalean. Hurrengo frame zenbakira aldatuko gara. Eta han eszenaren konposizioa aldatuko dugu hurrengo keyframera joan baino lehen. Gogoratu, animazioa hasteko rek botoia klikatu behar dela. Denbora aldaketa bakoitzean, keyframe deituriko puntuetan, konposizio aldatuz animazioa sortuko da. Frame zenbaki batean jartzen garenean eta eszenaren konposizioa zehaztu dugunean, giltza sakatuko dugu. Orduan, keyframe bat sortuko da. Hau da, marra hori berri bat timelinean. Laburtuta, hau da eskema. Denbora lerroan, frame zenbakia aldatu. Eszena aldatu. Keyframe giltza sakatu, marra hori azalduko da, eta berriro hasi. Denboran aldatu. Eszenaren atzeko eremu grisa modu azkarrean konfiguratu daiteke, fondo modura. Word panelean sartuko gara, eskuineko menuetan. Koloreak zeruarenak izango dira. Hainbat aukera daude. Frogatu daitezke parametro guztiak.
Gure kasuan, Mist aktibatu dugu behe-lainoa irudikatzeko. Behe-laino honek ere hainbat aukera izango ditu, errealitatean bezala. Animazioa prest daukagunean, proiektua edo Blender artxiboa gordetzeaz gain, animazioa bideo moduan sortu behar dugu. Kamera bat baino gehiagorekin hainbat grabaketa egin ditzakegu. Goiko ikuspuntua, zehaztasunezkoa, traveling, plano orokorra, plano subjektiboa eta bar luzea. Blenderren bertan, denbora lerroan, errealizazioa eginez, kamera hauen bideoak uztar daitezke. Edo aukeran, kanpoko programekin, bideo edizioa eginez, postprodukzioaren eremuan. Kamera bakoitza txertatzerakoan, berariazko ezaugarriak defini daitezke. Kamera mugimenduak egindakoan, render egin behar da emaitza kontrolpean izateko. Kamerak ikusten duenaren argazkia argitzal eta koloreekin ikusteko. Azken animazioa bideo formatuan ateratzeko eskuineko menuan render panela irekiko dugu. Banakako frame konkretu baten argazki errealista edo frame multzoaren bideo errealista lortuko dugu. Denbora eta memoria eskatzen duenez, batez ere animazio luze kasuan, argi daukagunean egin behar dugu soilik. Emaitza analizatu nahi badugu, zati baten renderra egin daiteke, edo zati aukeratu batzuena, adibidez 10-tik bat. Horrela, azken emaitzaren frogak lortuko genituzke azkar. Zein karpetan gordeko den animazio bideoa zehaztu behar dugu. Izena jarriko diogu, karpetaren helbidea, ondoren artxibo formatua zehaztu behar dugu, irudi artxiboak alde batetik, bi zutabetan, eta erresoluzio eta kalitate ezberdinen aukera izango dugu. Bideo formatuak ditugu aukeran, hirugarren zutabean, behin formatua aukeraturik, kasuan MPEG bideo formatua, animation tekla zapalduko dugu, eta animazioa egiten hasiko da argazkiz argazki. Render egiterakoan, aukera dugu marrazki bizidunen moduko renderizazioa egiteko. Freestyle plugina klikaturik eta bere parametroak zehaztuz. Irude mundua
bidimentziotako formatura itzulita lortzen dugu marrazki bizidunen itxura ematea.